Laboan kantuak esaten du, lilurarik ez. Hau da, lilura baldin badago ez da ondo ikusten, osea, itxutasun bat sortzen du. Orduan, lilura baldin badago gai honekiko, ba, adibidez, honek ditun alde txar balizko batzuk edo toksikologia ez gera ikusten ari ez. Orduan, nik ez te lilurarik nahi. Horrek zehaztasuna, zorroztasuna, bueno, kendu dite izkio eta gero arrisku potentzial asko erazten dizkio. Eta gero bestalde, erabateko ukazioa ere, niretzat ez dauka horrek zentzuri, pixka bat hausnartzen baldin bada edo fijatzen baldin bada, edo zein farmazietan begiratu eta sendabelarren irudiak daude. Osea, dagoen iruditeria farmazio batekoa ez da pilulena, da justu sendabelarrena. Eta nik eneko landabururi entzuna da, ba, pilulen aitona monak diala hauek. Eta pilulak sintetizatutako osagaia dituzte eta portzentai ikaragarri batean hori sendabelarretik abiatuta egiten da. Orduan, hori ukatzea niretzat da ez ezagutzea, baina beraien farmakopea bea ez ezagutzea eta Europako farmakopean tradizioa ez ezagutzea, hori sendabelarretatik abiatu da egindalako. Nik azkeneko urteetan egondan saiakera bat medikuntza integratiboa egiteko eta badago elkarte bat medikuntza integratiboa egitean aldekoa, uste dut bidea hori dela. Eta hau ez da iritzi pertsonala, hau OMSek beak esana du, herri medikuntza tradizionalak bateratu behar diala sistema publikoetan. Munduan hainbat tokitan egiten ari da. Aurreko batean irakurtzen egon nintzen, Tibeteko ospital publiko batean, Lhasa hiriburuko ospital publiko batean, bi bentanila dauzkatzu. Eta zuk aukeratzen duzu, ze eratako medikuntza jaso nahi duzun, ez? Fitoterapiakin lan egin daitekelako. Orduan, niretzako integrazioan bidea nahita nahi ezkoa da. Eta bi aldetatik, egon behar du jarrera horrek, elkarren osagarritasun bat bilatzekoa. Zenbat etsaitasun handiagoa eta zenbat eta muturreago ipintzen gean, niretzat asko zokerrago.